Baina hasieratik nahiko argi izan genuen, nahi genuela, 7 hartan idatzi testu bat, eta ez bakoitzaren atala baizik eta dena izatea denona, edo kolektiboaren sentsazio hori ematea, eta ez zatikako. Une oso berezi bat izan zen, igandean goizeko 10 edo 11etan esan genuenean badago, ez? Ni momentu horretan jarri nintzen ez dakit. Pixkatu unkitu nintzen. Euskara gara eta hemen gaude. Hemen gara eta euskaraz gaude. Aurrera goaz, bazatoz? Oiana da, Eskoriatzar gazte bat, 18 urteak bete arte Eskoriatzan bizi izan zena, baina gero ikasketak direla eta Donostiara joan zena, eta ordutik Donostia eta inguruetan ibiltzen dena gehiago, gaur-gaurkoz Usurbilen bizi dena. Oiana da, pertsona bat bertso eskolan oso gazte hasi zena, 9 urterekin, orain dela 15 urte zehazki. Eta ordutik hitzarekin oso lotuta egon dena, sorkuntzarekin oso lotuta egon dena, eta gaur-gaurkoz bertsolaritza eta literaturari lotutako lanetan ibiltzen dena oroar, beti euskaraz eta beti euskaratik. Ni Oier Inurrieta naiz, 25 urte ditut eta Gasteiztarra naiz. Gaur egun irakaslea naiz, nire hiriko eskola publiko batean, eta hori. Aitzol naiz, 23 urte ditut eta Hendaiarra naiz, eta hori, militantea naiz, hainbat gauzetan ibilia, nahiko mugitua, baina beste hainbat pertsona bezala eta beste hainbat kiderekin ere egin dute orain arteko bidea, eta hori. Ni Helene Mentxiularrinaga Bilbao naiz, Barakaldokoa, 23 urte ditut, eta nik txikitatik bai euskaraz ikasi dut, hezkuntza osoa D-modeloan egin nuen. Ni Beñat Josu Errosano naiz, 28 urte ditut, Tuterakoa. Naiz eta azken urteetan bizi izan naiz Iruñan, baina berriz ere Tuteran nabile bizitzen, eta ez dakit, militantea, kirolaria, euskalduna. Ni Salbat Altzugarain niz, Urepeldaja sortzez eta 25 urte ditut. Nor nizan berriako kastetaria momentu honetan, eta beste gauza nitz, baina bai. Leire Kazamazuelke garai deitzen naiz, 24 urte ditut, eta sohutaja naiz. Astean zehar orain lanarentzat batez ere Baionan edo hiriburun bizi naiz, lana Baionan dudalako, Behia egunkariak Baionan duen redakzioan, eta ara. Euskara gara eta hemen gaude! Eskutik eskura jasatu dugu gure hegiaren gorpuzkera. Hatxanturik baina aitzina eraman gaitu gorputzak. Urrats bat eta bestea, lujean ejotuz. Otsailaren 20 eta 21 sortu dugu mezua hemen. Eta prozesua lehenik hori ez, ariketa batzuen inguruan bildu ginen, pixkat ateratzeko ez edo jakiteko zer nahi ginuen bakotsak mezu horrekin, eta hortik abiatu ginen uste dut ez. Testua berez dituen ez daugarriengatik zamardola tamaina batekoa, baina sortze prozesuak eman duena hori baino gehiago dela,
Eta ni behintzat, iruditzen zait ere, oso aberasgarria eta asko ikasi dugula elkarrekin ere, testua idazteko momentuan norberak ere botatzen zitulako, bere kezkak, bere inguruan daukan errealitatearekin anekdotak, eta uste dute polita izan dela elkarrekin sortzearen hori. Urrengo gunean ez natu nintzen, irakurri nuen bat zegoena, eta esan nuen ustez lagozten ez du. Baina momentu batzuk egon ziren hor. Baina hasieratik nahiko argi izan genuela, zazpiron hartan idatzi testu bat, eta ez bakoitzaren atala baizik eta dena izatea denona, edo kolektiboaren sentsazio hori ematea eta ez zatikako. Korrika dabilenean, izerdiz betetzen den gorputza da gurea. Borrokaren eta desiraren aztarnak aho daramatzana. Korrika dabilenean, taupadak azkartzen zaizkion gorputza da gurea. Asaldatu egiten dena, nekatu egiten dena, unkitu egiten dena. Korrika dabilenean, indar behitzen den gorputza da gurea. Etengabeko eraldaketak aberasten duena, beti aurrerantz doana. Txikitatik ikasi nun bereziki eskolan, ze berez nire familian ama hizkuntza gaztelera izan da, bai badakit amak betidanik leginak egin dituela gu euskaraz mintzatzeko edo bueno, gu inguru euskaldun batean hasteko. Naiz eta bera, kostatu pizkat euskara, baina hori izan da, diko garatzen dudan momentutik, inkluso txinan amak euskaraz hitz egiten zigun nirea eta nire ahizpari. Orduan, hori gero ere, nik betidanik ikusi dut euskara, betidanik ez, baina nerabean nintzenean euskara gehiago ikusten nuen ikasgai moduan, ze berez derrigorrezkoa zen eta egin behar zen nuen ikasgai hori, baina geroago ez dakit ze momentutan aldaketa bat gertatzen da eta kontuatzen zara hizkuntza bat baino gehiago dela eta zure bizitzaren parte bat dela, eta zure identitatearen parte bat dela. Nik eskola ukan nuen etxean, tipidanik, eta batez ere aitatxi eta amatxinen gandik ukan nuen hizkuntza. Haiekin anitzazi nintzen tipitan eta gurasoekin ere bai, eta nien iz mugiltze sistema batean izan, alegia nizela sehaskan izan txekulan hezkuntza ibilbide horretan, eta beraz hori ez, beste sistema hori elebidun edo deitzen den horretan izan nintzela. Eta horrek ekarri du pixka bat euskara galdu izana nerabezaroan kasik, eta gero pixkat kontzientziazio prozesu bat pixkat deklansatuz edo klik eginez hori, hasi nintzen behiz nola egan euskalduntzea bizkortzen edo indartzen. Eta orain dudan ahemana euskararekin, hortik helduta lortu dut egun guziz euskaraz lan egiten orain, eta uste dut pixkaten ene lorpen handiena hori dela, eta pixkat ez euskara txertatzea behiz eguneroko hortan ez, galdu nituen toki horietan txertatzea behiz euskara, eta ahemana hori dut orain euskararekin momentu honetan. Egunerokotasunean praktikatzen dudan hizkuntza da. Nire harremana euskararekin da txikitatik. Nire etxean ez da hitz egin den hizkuntz bat, nahiz eta nire amak bai bazekiela. Baina ikastolan ikasi nuen txikitatik, batxilergoa egia da gazteleraz egin nuela eta unibertsitatea ere gazteleraz eta euskeraz ibili naizela egiten, ze nupen ezin da karrerarik egin apenas euskeraz. Baina izan dut beti harreman estu bat eta harreman oso politiko bat, ze ardazten du nolabait zure bizitza tuteran. Beste gauza batzuen artean, imagino izango delako ere daukazula, delako hizkuntz bat ezin duzuna esplotatu edo ez zait, ukatzen dizutenan tuteran, ez hainbeste modu zuzenean, baizik eta ekosistema bera ez delako euskalduna, eta badaudelako lege batzuk ekosistema hori betikotzen dutenak.
Orduan txikitatik hasi nintzen euskararen alde egiten, ez hainbeste hitz egiten, baina bai ekiten, euskararen egun antolatzen hasi ginen Gazte Asanbladatik, Nupeko Euskara taldean sartu nintzen, Gazte Euskaltzaren sarea sortu genuen gazte batzuk, mobilizazioak antolatu ditugu Donostitik eta hezkuntza euskaraz adibidez Gazte Euskaltzaren saretik, Union Tuteraren sorreran egon nintzen, eta hori da pixkat nire harreman militantea eta agerraldiarekin eta rigorarekin ere. Hori da nire harremana euskararekin, eta gero nire harremanen zati handi bat euskaraz da, ez da gehiengoa, eta hemen Tuteran ere gutxiago, baina bai badala harreman estu bat euskararekin. Ni euskaraz bizi naiz, beti bizi izan naiz euskaraz, edo beti egin dute euskaraz bizitzeko ahalegina behintzat, eta egia da euskara izan zela nolabait ere hori Donostian eta inguruetan gelditzeko arrazoi bat. Ni Donostiara bizitzera joan nintzenean, deskubritu nuen transfeminismoa, han egin nintzen boiera, eta han deskubritu nuen transfeminismotik euskaraz bizitzeko modua eta sarea eta jendea, eta orduan nolabait euskarak lotu ninduen lur hartara ere, eta nik esan dudan bezala euskaraz bizi naiz, euskaraz pentsatzen dut, euskaraz naiz, ez dute nire burua beste hizkuntza batean imaginatzen, edo imaginatuko banu eliteak beste gustatuko, nire bertsio hori. Orduan euskarak leku handia du nire egunerokoan, euskaraz sortzen dut, euskaraz pentsatzen dut, eta beraz, ez dakit, ez zindu nuke imaginatu nire eguneroko bizitza euskarari gabe. Berez, euskara da nire ama hizkuntza, eta euskaraz ikasi dut txikitatik, baina harremana edo gehiago kontzientzia euskararekiko ikasle mugimenduan sortu zitzaidan ikuste, Etxeparen, bertan abiatu genituelako hainbat borroka eta hainbat dinamika euskaraz ikasteko eskubidearen alde, eta nik garai horietan kokatzen dut gehiago hurbildu nintzela euskarara. Ordura arte euskaraz nekien, baina ez nuen agian hainbeste sentitzen edo, bai. Nik berez etxean hasieran frantsesa ikasi nuen, ez nire aita ez da nire ama ere ez baitziren euskaldunak, eta aldiz 2 urte terditan ikastolan eman ninduten, eta ondotik nire ahizpa eta anaia ere. Eta beraz, ni hola euskaldundu nintzen, ikastolari esker, gero urteetan amak bai ikasi du, eta azkenean ez dakit ni liceo aldera nintzelarik, eta nire ahizparekin ere, orduan deliberatu genuen anaia jeben artean ez genuela gehiago frantsesez hitz eginen. Agian badira batzutan lejatzeak gertatzen den bezala, baina hor bai izan zen guretzat autu bat, ze etxeko hizkuntza beti izan da frantsesa, baina nik beti diot azkenean gure gurasoek frantsesez bai ezi gaituztela euskaraz ez ekitelako, baina gure hezkuntza beti euskaratik landu dela, eta nik uste horrek, suposatzen dut horrek egin duela gero gure hiruren nire ahizpa eta nire anaiaren ingurunean nolakoa izan den, edo zertara bideratu ditugun gure aktibitateak eta gure zaletasunak. Eta orduan hola sortu da euskararekiko ahemana gure etxean, eta gero nolako ahemana, ez dakit, euskara da agian ez da ama hizkuntza deitzen zaion hori izan, baina euskara ene hizkuntza da, frantsesa baino askoz ere gehiago, eta euskara da nire eguneroko hizkuntza, nire laguntasunen hizkuntza, nire militantziaren hizkuntza, lanaren hizkuntza baita ere, ene hizkuntza da, sinpleki. Nik euskara etxetik jaso izan dut, ama euskaldun zarra da, eta aitak aurrerago ikasi zuen euskara, eta etxean beti aritu izan gara euskaraz. Lagunekin ere euskaraz bizitzeko aukera dut, egia da nerabezaroan urte kritiko horietan pixkat galdu genuela, baina euskaraz bizi naiz etxean eta lagun artean. Lanean ere euskaraz aritzen naiz, eta militantzian ere euskaraz eta euskaratik ibiltzen saiatzen naiz. Gaur egun badira 8 urte Zumba herrikoia izeneko proiektu batean
nagoela eta hor gure asmoa eta gure motivazioa da euskararen bitartez, dantza eta jai giro alternatibo batzuk eskaintzea. Gasteizen hasi ginen eta azken urteetan Euskal Herri osotik aritzeko aukera izan dugu. Orduan, euskara modu nahiko natural batean bizi duan arren beste batzuetan ere aleginetik eta Gasteizen espazio berri batzuk euskaratik lortzearekin harremantzen naiz euskararekin. Soitatik, Urepeletik, Tuteratik, Endaiatik, Barakaldotik, Gasteiztik, Eskoriatzatik, pasatu den gorputz bat egin dugu. Basa, asfaltoa, belarra, area, zapaldu dituena. Lur zati bakoitzeko berbak ikasi dituena. Pauso sendoz dabilela dirudi, baino zalantzatia ere bada gure gorputza. Birpentsatu zalea, beharrezkoa denean iritzia aldatzen duena. Uste hori izan dela, mezuaren ere eta gorpuzkera horren ideia nagusi bat. Eta uste dut, denon historioetan ere hori gelditzen dela argi, euskara bera bakarrik ez dela ezer, ez? Gorputz bat behar duela eta gorputzerek ekintzak egin behar dituela. Era mantendu dela horre mendietan altxor bat bezala eta nik uste gure belaunaldia 10 urte aurrera, 10 urte baldin badauka ezaugarri bat da lortu duela euskara aktualizatzea. Aktualizatzea zentzu guztietan positiboenetan eta igual baloreetatik edo balore ikuspegietatik ezain positiboenetan. La isla de las tentaciones esango nuke ez dagoela euskeraz, pero beste programa batzuk oso antzekoak. Eta batez ere lortu duela konektatzea borroka berriekin, lortu duela konektatzea gizartearen behar eta bizitzarekin, eta hori edo egin dute gazteek, edo ezakit nork egin duen bestela. Eta niretzat hori da gazteen txapita bat. Eta nik uste dut transmisioa eman dela, eta ari hori ez dela eten, eta nik uste dut euskaltzaletasuna ere gazte askorengan dagoela. Ez dakit, ikusi besterik ez dago korrikan, nik uste dut ez dakit beste ekimenik dagoen Euskal Herrian hainbeste jende hunkitzen duen, eta zenbat gazte hunkitzen dituen eta sentitzen diren horren parte. Zenbat gazte zeuden ere, arro, Euskal Selekzioaren kamiseta jazten dutenak, Palestinaren aurkako partidan, zenbat gazte dauden herri urratsen, orain berriki Etxeparen ere matematika euskaraz erantzungo dute da erabaki dute, nik uste dute ari hori ez dela eten eta gazte askorengan badagoela euskararekiko atxikimendu hori. Eta askotan esaten da, non daude gazteak, edo zer egiten dute gazteak, nik ikusten ditut gazteak Euskal Herrian dauden ekimen guztietan. Eta interesgarra irutzen zaitez, biogaipatzen zenuten ideia hori irekitzearena ere, uste dut bizi garela belaunaldi batean non existitzen den euskal transfeminismoa adibidez ez, edo LGTB mugimenduak akaso historioa atzerritarragoa edo beste hizkuntza batzuek lotuagoa izan duen mugimendu batzuk euskalduntzen ari direla, sortzen ari direla, bai herrietan, uste dut euskaratik egiten dugula borroka guztietan, eta hori badela, gure buruari aitortu behar diogun zerbait. Ez bakarrik gazteok, baina gaur egungo euskara garenok ari garela asmatzen beste hizkuntza batzuekin zubiak eraikitzen, ez bakarrik betiko 2 edo 3 hizkuntzetatik euskararako zubiak, baizik eta gure herrietan eta auzoetan presente dauden eta oso erabiliak diren hizkuntzekin, olofa, jasania edo dena delakoa, horre ari gara beste zubi batzuk eraikitzen. Hemen agertu zen berbetan ari ginela gizarte antropologien asko erabiltzen den asko, gorputz politikoaren ideia, ez? Gorputz politikoa da komunitate batek elkarrekin zerbaiten alde, zerbaiten kontra edo zerbait aldarrikatzeko egiten duen ekintza hori ez, bere gorputzat presente dagoena, eta iruditzen zitzaigun gure artean berbetan
korrika dela Euskal Herriko gorputz politiko indartsuena edo handiena, eta horri buruz ere ari ginenez, hortik heldu zen apur bat gorputzaren idea, gero asko balio zigun, idazteko eta metaforak egiteko eta pentsatzeko eta korrika bera ere ekintza korporal bat denez interesgarria iruditzen zitzaigun. Egiazko gorputz bat bezala Euskara ere nekatu delako, bizi behitzen ari delako, edo ez, eta zuk egan bezala egiazko gorputz bat ere akitzen da eta iserditan aritzen da, eta hori nahi ginoen abaritu pixka bat. Eta gero, egan ginoen ere hastapenean interpretaziorako emaiten zuela testuak, eta zen gizaz horrekin partitu ginen hastapenetik, eta hori nik hola bizi izan dut gorputzaren txertatzea testuan edo zen gizaz. Gure gorputzak esan nahi duen dena euskaraz da. Baina ez du esan nahi bakarrik euskara. Egin nahi du berba nekeaz, pozaz, botereaz, minaz. Egin nahi die horro batzuei eta irri besteei. Oso esperientzia polita izan zen, ustut izan zituela erronka desberdinak, sekretua gordetzea, pertsona ez ezagunekin hain irakurria izango den mezu bat sortzea, baina egia da behin esperientzia hau pasata eskertzen dudala taldean egin izana, bakarka idazteak, ustut asko inseguritate gehiago suposatzen dituela, bai idazterako orduan, bai irakurtzerako orduan. Ustut oso abentura polita izan zela. Esango nuke mezu oso polita osatu genuela, baina elkar ezagutzeko eta elkarren errealitateak ezagutzeko aukera izan genuen. Testu hori osatu ala joan nintzen ulertzen nola bizi duten euskera, nire zeikideek haien herrietan, haien auzoetan, zein izan den haien ibilbidea, haien harremana, ze estrategia, ze gauza asko jarri genituen mahai gainean testutik kanpo geratu zirenak ere. Hasieran belduk pixkat eman zidan, baina pixkat erronka ez, zazpinakako erronka hori ez delakotz sekulan egin korrikaren baitan, eta pixkat beldur jarekin, baina gero pixkat ikusitan hor ginen eta pixkat lasaitua eman zidan, eta berehala hasteko prest nintzen pixkat erronka gisa hartu dut, eta ustut hori dela hitza, erronka ez, zazpinaka idaztea. Esperientzia bikaina izan zen, biztan dena, korrikako mezua idaztearena, eta batez ere zazpiak ginelako, usua aipatu dugu, seguru aski edo segur denez, bakoitzari ez zitzaigula proposamen hori etorriko, baina zazpien elkartze horrek egin du proposamena posible, eta elkartze horrek berak egin du proposamena. Eta beraz, esperientzia biziki aberasgarria izan dira elkar ezagutzak, baita ere idazketa prozesu biziki interesgarria, bai trukatzeko, bai desadostasunak aipatzeko, gure lujaldetasunari zegozkion realitateak aipatzeko. Polita eta oso interesgarria izan zituen bere momentu zailagoak, baina batez ere izan zen oso aberatsa. Baginen oso pertsona ezberdinak, pertsona guztiak bezala, eta ezberdinak zentzu askotan. Gure harreman euskararekin oso ezberdina zen, depende nondik zetorren pertsona hori, baina ez bakarrik hori dela pixka bat agerikoena, baizik eta pertsonalitateak ere, eta ez ginen ezagutzen gure artean, ez genuen ohitu eta ez dakit zer are gutxiago hain mezu garrantzitsu bat idaztera. Orduan, egin genuena izan zen lehenengo ezagutu, eta bigarrena hitz egiten hasi eta eztabaidatzen hasi bakoitzaren mezuaren norabidean ulertzeko eta bakoitzak zer sartu nahi zion mezuari argi uzteko, eta gero ja hasi ginen idazten. Izan zen prozesu polita. Niri proposamen oso nahi dutu zitzaidan, AEK-ak esan zigun lehen aldia zala horrelako zerbait egiten zala, orduan
Oso polita zen, probintzia bakoitzetik, mezugile edo ez dakit, mezugile moduko bat egotea. Eta esperientzia oso polita da, desberdina da esperientzia hau pertsona gehiagoekin konpartitzen duzunean. Adibidez, mezua nik bakarrik idatzeko banu, uste dut oso desberdina izango litzateke, eta nire asko gustatu zait, mezua azken finean izatea kolektiboa eta ez hain individuala, eta hainbeste ikuspuntu mezu berdin batean batuta egotea, bai. Polita, ze uste dut seiak garela desberdinak, errealitate desberdinetatik gatozela, eta orduan elkarrekin idazteak berak eman du aukera ere elkarrengatik ere edo elkarrengandik ikasteko, eta nahi behintzat besteekin asko ikasi dut, eta uste dut polita izan dela, eta azkenean egin dugula zerbait non guztiok galditu garen pozik edo guztiok sentitu dugun propio bezala. Izan zen lan kuriosoa, ez dut ukatuko. Batez ere batzuk ez zen inelako ezagutzen, lehenengo aldia zelako mezu kolektibo bat egiten zen, eta ez genekielako nola egin, ez? Nahiko susto zen ja, korkeko mezua idatzi behar izatea, edo proposamen hori jaso izana behintzat, ez hori kolektiboki egin behar izatea, kolektiboki nola egin zitekeen pentsatzea, ez, bidali zizkiguten ereduak, eta irakurri aurreko ediziotako, zen baina gu ez gara perfila, guk ez dugu hau egingo. Orduan, izan zen lana izan zen, eta lan zaila, egin baten. Uste dut gure artean giro polita izan genuela, eta gatazka egon zen arren, beti dago gatazka, eta gatazka interesantea da. Uste dut lan polita egin genuela, eta aberasgarra izan zela denontzat. Zenbat gara galdetzen genuenok, nortzuk garen ere jakin nahi dugu orain. Nondik garen, zergatik egiten dugun hau guztia, zerk sortzen duen gutasuna. Euskara gara diogu, ez euskara naiz, komunitateaz ari gara. Besoa zabalik dagoen gorputzaz, zeinak leihoak dituen begietan. Ene ustez, tegenoan eraginez, egunerokoan uste dut. Izaiten alda ekitza simplenetatik edo ez dakit ene eskualdean adibidez gainbehera erabilpenean hasteko nabaria da. Duela urte gure pele euskaldunagoa zen gaur egun dena baino. Eta uste dut testu inguru komplikatu horren aitzinean eragin behar dela, bakotsak eragin behar duela. Izaiten alda ekitaldi xume bat Euskara hutsean antolatuz bere eskualdean edo Euskal Ozek mainan. Nik uste dut gakoa dela tegenoan eragitea. Euskaratik eta Euskaraz. Euskaratik hitz egitea minaz, botereaz, ez? Baditugu espazioak ospatzeko, korrika izan daiteken bezala, baita ere borrokatzeko, baina baditugu beste espazio batzuk euskaratik haserretzeko, eskatzeko, exigitzeko. Pentsego klabea da ez beste esaldi hori, justu horren aurretik dagoena ez, gure gorputzak hitz egin nahi du euskaraz, baina esan nahi den guztia ez da euskara, ez? Niretzako hori klabeetako bat da, euskaraz, euskarari buruz bakarrik hitz egiten baldin badugu, urrengo kurban desagatuko gara, ez? Lehen epatzen genuen erronka hori niretzako interesantea da. Euskara erabil daiteke, euskarak balio du denerako, ez? Hizkuntza bat da, niri behintzat, nire bizitzako funtzio guztiak betetzen dizkidana, ez bada euskalduna ez den norbaitekin komunikatzea. Horretarako behar dira egiturak, behar dira bizitza erraz egiteko, euskaraz erraz egiteko egiturak sortu beharrean gaude, eta oldarralia eaen zen Nafarroan oldarralitik, eta eaen ez da ere, euskarak beti izan du oldarrali bat gainean, baina orain agerikoa igual. Imaginatzen dut ere, gaudelako beste puntu batean, edo beste estadio batean, eta batzuk igual jartzen direlako urduri, baina niretzat hori da behar duena,
entre otras muchas cosas, behar du ere jendea lan egiteko prest, baina behar ditu ere egiturak. Bez, trabak, oza, ez daude, berez trabak, nahi badut euskaraz hitz egin dezaket, baina bai, pues, batzuetan, depende ze testu inguruan, pues, desorosua da, edo bai nabaitzen duzu jendeak, pues ez dakit, arrotza egiten zaiola, ganea ni euskaraz hitz egitea, edo pertsona batzuei bai kostatzen zaie nik bezalako pertsona bat euskaraz jakitea, ezta? Eta ja mugak jartzen zaizkizu, eski ja ez diat ez da gazteleraz hitz egiten, baizik eta ingeles, ez orduan. Bada, pues bueno. Eta batzuk agian ez dituztela bere gain hartzen ardura bat dagozkion ardurak. Eta Ipar Euskal Herriaren kasuan adibidez, gazteen gehiengoak bere irakas prozesuan ez dauka euskararekin harremanik. Hor ardura ez da gazteena. Hor beste batzuk bermatu behar dute gazte guztiek eukitza euskararekin harremana ikasketa prozesuan. Eta nik uste dute hori ere beste batzuei exigitzeko kontu bat dela. Korrika bukatzen denean, parte hartu dugun guztiok edo parte hartzeko gogoekin geratu diren guztiek, bakoitzak pentsatu behar du bere etxean edo bere gorputzera itzultzen denean, zer egiten duen, zer egiteko prest dagoen, zertan huts egiten duen, modu individualean, modu kolektiboan, pertsonalago batean, profesionalago batean, instituzioi dagokionez uste dut hainbat eskakizun zehatz egiten ari direla azken aldian euskara izaten, ez? Euskara direla aldarrikatzen duten instituzioak, euskara izaten jarraitzeko edo egun euskarak dituen behar horiei beste modu batean erantzuteko. Eta modu pertsonalean ere uste dut, gonbite hori egiten dugula mezuan, ez? Norberak pentsatzeko zer egiten duen, zer guk ere esaten genuen birpentsatu zalea den gorputz bat dugu. Agian gauza batzuetan okertzen ari gara eta datozen belaunaldiek esango digute, baina agian gu ere gara gai gure artean esateko. Hemen ez garari asmatzen. Ez? Niri pertsonalki ere interesgarria iruditu zait nire gorputzera bueltatu nahi zenean korrikaren ostean, izan ditugun elkarrizketa guztiak eta beste lurralde eta beste hiri eta herri eta auzoetako proposamenak, dinamikak, borrokak entzuteak ere lagundu izan dit nolabait hori pixka bat Gasteizera ekartzen saiatzeko, edo nire auzora, edo nire egunerokotasunera. Eta uste dut hor gonbite bat egiten genuela, norberak hausnarketa hori egiteko, baina ez soilik hausnarketa bat, baina hausnarketa bat egun batzuk, edo, etengabeko hausnarketa bat, baina ekintzak ere behar ditugu. Eta ez dugu itxaron behar urrengo korrikar arte. Euskara da korrika eta korrika artean gertatzen den hori ere, ez? Nire korrean bai hezkuntza ia osoa euskaraz egiteko aukera izan nuen. Bai lehen hezkuntza eta institutua dena euskaraz egin nuen, baina adibidez unibertsitatean bai naiz eta ia asignatura ikasgai guztiak euskaraz egin, 4. mailan adibidez zeuden hautazko batzuk gazteleraz zeudela guztiontzat, ikasle guztiontzat. Eta bez, hautazkoak ziren, ez ziren beharrezkoak horiek egitea karrera egiteko, baina justo materia hori edo gai hori interesatzen zaizu. Orduan, zen nagusitzen duzu hizkuntza edo zuk interesatzen zaizun gaian, ezta? Eta orduan bai azkenean aukeratu nuen gaia interesgarria iruditzen zitzaidan eta gazteleraz egitea. Baina ikasgai bat zan, berez euskaraz eman aldela arazorik gabe. Zer gertatzen da, euskarazko taldea ateratzen zenez edo gutxienez hori izaten zuten, gazteleraz eta gaztelerazko eta euskarazko taldeak nahazten zituzten. Eta gaztelerazko taldea euskaraz hitz egiten ez duen ez edo ez dakienez, amaitzen genuen gazteleraz egiten. Urrats bat eta bestea, gorputz bat egin dugu denona. Ez dezagula ahaztu hori, bihar, bakoitza berera itzultzen garenean. Euskarak egin du gorputza. Hizkuntzak eraldaketarako tresnak dira. Leku bat ematen digute bizi gaitezen. Euskarak herri hau eman digu. Horregatik mintzo gara izateaz, egiteaz. Euskara egin egiten da,
baina izatea ez da edozein gauza. Izatea egotea ere bada, nonbait mugimenduan, borrokan. Niri justo agian berri hori jaso nuenean, izan zen EITB-en, justo beste elkarrizketa bat genuen, Oianarekin nengoen gela batean itxaroten, eta bat batean, telebista bat zegoen, eta ez dakit orain dela ordu bat edo, Aitor Estebani galdera batzuk egin zizkioten Korrikari buruz, eta bertan hasi zen dana, eta gero ja ikusi genuen Twitterrena, eta gero beste komentario batzuk, orokorrean sare sozialetan. Eta momentu horretan, ez nion kasu gehiegi egin, baina gero, etxean erakurtzen duzunean, edo egun osoa pasatu denean, edo komunikazioen elkarrezketak pasatu direnean, lasaiago erakurtzen dituzunean, hasieran pena emoten dizu, ze aurreko eguna hain polita izan zen, eta hain ondo pasatu genuen, eta gero ere, nik uste nuen mundu guztiari gustatu zitzaiola, eta egia da gehienari gustatu zitzaion, eta nik badakit, pertsona asko daudela, ez dutela horrela pentsatzen, eta inkluso lagunak edo ezagunak, ikaskiak eta hori, hurbildu dira hori esateko zorionak eta dana. Baina, komentarioak irakurtzean, ez dakizu oso ongi nola gertatu den, edo zergatik, eta momentu horretan da pizkat geratzen zara, pizkat plof, horrelako eguna eta horrengo egunak, gutxi izan ziren, lauzpabost egun izan ziren horrelako komentario jaso genituela, baina hori, zimaz, pena izan zen bereziki. Gero, hilabeteak pasa dira eta orain zimaz, pasatu da, ahaztu dira gutaz eta listo. Nik uste ez dela goxoa, hasten direnean pertsonen aurka eta bakoitzaren bizitza ere sartuz kritika politikoa egiterakoan, eta uste dut jokoz kanpo zeudela hainbat gauza, eta nik uste dute azkenean fokoa desbiratu zutela eta benetan garrantzitsua dena, bigarren plano batean utziz, eta benetan garrantzitsua dena da Korrikak izan duen arrakasta, inoizko handiena, eta benetan garrantzitsua da orain eman behar dugun jauzia, euskararen normalizazioan. Jaso, ustut lehen orduetan ez dela kasu handirik egin. Helburua zuelako seguraski kritika horiek edo kritika horiek helburua zutelako Korrikaren arrakasta nola egan zapuztea, baina fokua hortik kentzea. Eta gero, bola gerozta handiago egin zen urrengo egunetan, eta hor pixkat nola egan itolagiarekin edo, baina egia egan gero eni leporatzen zidatena zen faktualki gezurrutsa, egan nahi dut zerbait asmatu zuten sare sozialetan, eta beraz hartu nuen, hastapenean kasu handirik egin gabe, eta gero pixkat lagiduraz edo ez dakitez, eta momentu horietan pixkat nahi duzu desagertu eta leize batean sartu baina ez ongi. Eta ustut laguntzen duela zazpi izaiteak ere, eta lagundu du hortan anitz ekaren sustengoak edo zen gizaz, beraz, pasatu zen, askifite hori ere, beraz, bikain. Nik Korrikako eguna bukatu zenean, igandean nik 9:00 edo etxera joan nintzen, Bilbon geratu nintzen etxe baten, eta neukan desagertzeko gogo handia. Iruditu zitzaidan foko gehiegi izan nuela, gainera liburua ere aste horretan bertan aurkeztu nuen, orduan, jazen, jazta, oporrak, gainera udaberriko oporrak izatu zen, eta orduan neukan desagertzeko kriston gogoa. Eta egon nintzen zogoratzen dut, programa txar bat ikusten telebistan, gaztelaniaz, ez euskara, ez korrika, ez ezer, bukatu da. Zer orduan urrengo gunean berriz jaikita joan behar nuen telebistara, irratira, zer, orduan neukan
ez dut nahi, ez dakit zer, eta orduan, Eren eta bio joan ginen ITB-eran, egunon Euskadira, eta han ginela zain, ez dakit, gela baten, kamerinoan, hor ikusi genuen bideoa, han bertan telebistan, Radio Euskadin aurrez egindako adierazpenena, orduan bertan jakin genuen, gatazka jo izaten ari zela, edo bentsat jendea bazegoela bat kontra edo, eta Erenek eta biok komentatu genuen, gu kritikatzea baino, hobeto atorki AEK kritikatzea, ze guk ez dugu erabaki hau egitea. Eman zidan amorru handia, batez ere uste dudalako aurtengo korrika oso gauza handia izan dela eta oso ederra, eta guk maitasun osoz prestatu genuen mezua, lan handia egin genuen, uste dut mezua bera indartsua zela eta gauza asko esaten genituela, eta uste dut horri itzala egiteko ahalegin bat egon dela honen guztiaren atzean, eta proba lortu dutela, ez? Edo bentsat gure sentsazioa gazi gozotzea lortu dutela apur bat, nik egia esan orain perspektiba apur batekin ikusita oso oroitzapen polita dukat, eta oso sentsazio goxoa oro har, baina bai ematen didala amorru, esamerruen pena, baina ez dut amorrua dela. Bidali zidaten, ze sare sozialak ez ditut, bidali zidaten tuit bat, lehenagoa jartzen zuela, ez dakit kera liberau der nahi. Bigarrena, hortik egun batzutara, que era del entorno de H. Bildu. Me hizo gracia, porque del entorno no soy. Ni naiz H. Bildukoa, eta izan naiz zer nahikoa. Eta ez dut arazorik horrekin, baina, eski hori ez zegoen zentroan para nada egun horretan, ez dut horretzen ze kamisetan ematen nuen edo txaketa, baina ez dut uste jartzen zuenik bota H. Bildu, horrelako zerbait, edo elkarrizketetan egin dudanik horrelako zer, eta ez naiz pertsona publiko, edo ez naiz izan orain arte behintzat pertsona publiko bat zer nahikoa, ez H. Bildukoa, ez ezer. Orduan, niri me daba igual, eman zidan pixkat pena, ze zeuden irain batzuk bat zeuden, eta horiek ja nazka, pero da gehiago sare sozialen movida hori. Baina politikoak zirenak eman zidan pena, ze dut ustez izan behar zenik titularra, ez mezugileena, ze ginen 7 gazte. Ez nekien gainera beste guztiak ere H. Bildukoak zirela, ez dut ezakit direnik oraindik ere, pero bueno. Baina hori, eman zidan pena, ze titularra ez dut uste hori izan behar zenik, izan zitekeen EAeko lehendakariak hartu zuela lekukoa ezakitzen bat urte eta gero izan altzen korrikak geroz eta edo inoiz izan ez duen babesa handiena izan duela, izan altzen belaunaldi bat konprometitu dela eta dagoela euskararen gorakada eta euskararen auspotzerako, izan altziren hainbeste hori izatea eman zidala pena nazio bezala. Pero ez dut uste oi hartzun askoz, ez dakit saretatik igual izan zuen, nik jaso dudana izan da maitasun askoz gehiago eta ez bakarrik nire inguruaren partetik, baizik eta beste partidu, beste pertsona, beste jende asko, ezberdin askoren partetik ere, eta ezagutzen ez dudan jende baten partetik ere maitasun askoz gehiago beste dozer baino, eta oso pozik. Hurrengo egunetan izan nuen kriston resaka emozionala, eta kriston poza. Ere ze hor azken metro horietan bizi izan genuena, izan zen, la hostia. Bai, korrikaren biharamun hori, ez dakit, ni egia janen nintzen hola gehiegi konturatu, gero aipatu genuen elkarren artean, eta oartu ginen hartzen zuen, ez dakit, neugiaz. Nik uste batzuentzat, besteentzat baino zailagoa izan zela momentua. Batzuei zuzendutako oaxak hainitzez ere bortitzagoak zirelako, kasuen arabera. Uste dut olako momentuetan eta AEKak izan duen bezala ikusita nolako lorpena izan den ala ere aurtengo korrika, agian bada atentzioaren desbideratzeko saiakera bat. Aldi berean ez dut uste guk justifikazioetan sartu behar dugunik, baina
baina bai uste dut zazpiak biziki pertsona desberdinak ginela, biziki realitate desberdinetatik mintzo ginenak, eta azkenean leporatu zaiena aikakoei hautaketa hortan izan baita politikoki nola markatuak ginen bakoitza. Nik uste egan daiteken gauza bakarra da hoien afirmazio hori simpliki gezurra zela, eta aparte guretzat izan bada hain aberasgarria elkarrizketa horren ukaitea idazketarako prozesuan, hain zuzen izan da denek ez genuelako denetan bat egiten, denek ez genuelako iritzi berdina, normala den bezala, uste dut zela Euskal Herriaren representazio aski zabal eta zuzen bat, ez dakit, janen nuke baietz, ikusita nolako idazketa prozesua izan den. Nik maila pertsonalean oso gaizki pasa nuen. Egia da, gorroto edo erantzun horren aurrean maitasun pilo bat jaso genuela, baina nire reakzioa izan zen negarretik, oea espian sartu nahi nuen, ez nuen ulertzen uste dut ere espektatiba eta errealitatearen arteko tartea oso handia izan zela. Espero nuen 12. egun hori maitasunez betetako egun bat izango zela, eta oraindik nik uste dut oso estimulatuta gaudela denak, ez genuen oraindik asimilatu igandean gertatu zen gauza hain polit hori eta gauza hain itxusi bat iritsi zen orduan ez gaude dituta, ez gara pertsonaia publikoak, edo, ez dakit, bakoitza punta batean gaunden, uste dut, niri oso zaila egin zitzaidan. Besteekin elkartzeko gogoa nuen, aldi berean enuen ezer ikusi nahi, zorion mezuak ere nituen ondo jasoen egoelako emozio horiekin konektatuta. Oso gogorra egin zitzaidan eta pare bat aste behar izan nituen buelta emateko. Ez nuen oso ondo ulertzen zergatik esaten zigutena justo guri, kostatu zitzaidan pixkat alduntzea egindako erabakiarekin, ze momentu batzuetan zalantzan jarri nuen hartutako erabakia. Pentsatzen nuelako ez zuela merezi, baina orain badakit baietz eta badakit denborak aurrera egin ahala, horretuko dugu hori, baina oso residuala izango da. Ezke aukera honek eman diguna ez dago horren parekorik. Urrats bat eta bestea. Aurrekoei jasoa dakargu ahots berrietan. Onaino heldu gara, bai, baina ez gara iritsi. Oraina berehala amaitzen da. Azal berrituta datoz munstro zarrak. Baina gorputz bat sortu dugu. Askotarikoa, konprometitua, indartsua. Eta gaur hemen badago, egongo da bihar ere. Euskara gara eta hemen gaude. Hemen gara eta euskaraz gaude. Aurrera goaz, bazatoz? Eta hortxe, taldean. Itxura du. Gazte talde bat ikusten dugu. Mezu gaztea datorrela dirudi, Laski. Korrikaren azken kilometro, azken metroak zuzenean, Bilboko udaletxera iristean jakingo dugu lekukoak zer gordatzen duen, ze mezu dagoen. Eta irudian ikusten duguna, 7 gazte eta mezu bakarra.